Euskal Elkargoaren kontseilu exekutibo berriak lehen bilkura egin du gaur goizean eta famili argazkia atera dute. Poliziak atxilotutako biriatuko gazteak Bart Urruñako plazan hamarnaka lagunen babesa jaso zuen. Gaur jakinarazi dutenez, atxiloaldia luzatu diote terrorismoa goraipatzea egotzita. Arratsalde on deizuela guztioi eta ongietorri iparraldearen orenera. Gure gaurko saioan ere, itsasuko ezkerparetan barrena ibiliko gara, asteburu honetan hain zuzen ere, pilota soro topaketak izan baitira bertan. Hauxe da Euskal Hirigune Elkargoko exekutiboaren lehen famili argazkia. Goizeko 9:00 lehen kontseilu exekutiboa hasi aintzin atera dute eta honekin Alan Iriart presidentea buru izango duen taldeak ofizialki legealdia hasi du. Naiz eta 35 delegazioak jada joan den astean hasi ziren lanean. Iriarten gibelean orotara 15 presidente orde eta 19 kontseiari delegatu egonen dira, 10 lurraldekoak eta 9 gaikakoak, eta jada Nikol Etxamendiri deszentralizazioa eta herriek beren lekua eta presentzia izan dezaten lanean jartzeko mandatu eman dio, baita etxe bizitza denentzat baloren gainean lanean jardadin. Ez bairik gabe, legealdiaren lehentasunen artean egongo diren gaiak. Lehen aldiz, presidente euskaldun eta abertzale baten eskutik. Unai Bilakorta Urruñako ikastolako irakasle eta hainbat mugimendu sozial eta politikotan militantea atxilotu du Frantziako poliziak atzo goizean. Media Basque agerkariaren arabera, terrorismoaren gorazarre izan daiteken ekintza bat legoke atxiloketaren gibelean, sare sozialetan partekatutako bideo bat hain justu. 24 orduko atxiloaldiaren ostean, aske geratu da Bilakorta Media Baskek aurreratu duenez, atzo bere lankidek deituta Urruñan hamarnaka lagunek irakaslearen askatasuna eskatu ostean. Guri lotsagarria iduritzen zaigu oraindik gaur egun segitza atxiloketak egiten eta orduan gu hemen gaude elkartasuna erakusteko bai Unairi, bere familiari, itsasne beren eskalagunari ere eta erakusteko dene gaudela barku berdinan, naiz eta bera barruan egon eta guk segituko dugula bere alde eta hemen eta euskararen alde eta Euskal Herriaren alde. Atarrabia, Asteasu eta Itsasuko adin guztietako pilotariak elkartu dira asteburu honetan pilota soro topaketen baitan. Eta ideia hori zen pixka bat, pilota inguruko mundu hori uztartzea, kulturarekin lotzea eta bereziki egien arteko trukak eta hori lortzea, pilotariak ere elkar daitezen horien artean elkar ezagutzeko. Eta naiz eta oso hurbil egon batzutan gutxi ezagutzen dugu elkar. Eta planteamendu honekin ikuste aukera ona dela, igual hainbeste lehiatzea ez izatea kantxan, baina bai elkar ezagutzea eta ongi pasatzea. Bigarren topaketa eguna izan da, honako honetan Itsasuko atarri ezkerparetan. Lehena maiatza hasieran izan zen Asteasun, eta datorrena larunbatean bertan izango da Atarrabian. Topaketan lehiakortasuna albo batera uzten da, eta lagun arteko giroan pilotaz, euskaraz eta euskal kulturaz gozatzen dute. Bai, gainera niri bereziki gustatzen zait umengatik, ja txikitatik, lehenagotik izan dezaketen pertzepzio hori gainditu egiten da eta elkar ezagutzen dute. Ordan euskalki desberdinekin, entzuten dituzularik adibidez Itsasoak mintzo Asteasukoekin edo Atarrabiakoekin, baina lortzen dute. Eta polita da ikustea ere, pilotaren modalidade ezberdinetan nola aritzen diren, baina gero ere beraiek kontziente izatea lurralde honetan badugula hizkuntza amankomun bat, eta hori ere ikusi behar dute kirolarekin batera. Proiektua Euroeskualdearen laguntzarekin atera dute aurrera eta antolatzaileek mugaz gaindiko Euskal Herritarren arteko topak eta gehiago egiteko beharra eta garrantzia nabarmendu dute. Zalantzari gabe, gure herrian, Euskal Herrian,
jakinda dela kirol propioa, egin behar duguna da, olako ekimenen bidez bultzatzea. Oso importantea da, trukaketa ez dugu aski egiten. Ez direla probesten dauden aukera guztiak, elkar lan hori eta topaketak eta nolabaiteko elkarbizitza hori sustatzeko. Eta hemendik animatu nahi ditut pilota eta euskal kulturen munduan dauden erakunde guztiek probestu ditzaten aukera horiek. Eta pilota soroko gazte hauen irudi eder hauekin agurtzen zaituztegu gaur, bihar arte. Zuk eginak gaituzu denen ezagunak, asko zor dautzu zuri gure nortasuna.